iritsi zitzaidan nire eskuetara liburu bat, El Jardín de la Neurología, Javier de Felipe Orokietak edo idatzitakoa. Eta han ikusten dira irudi asko, bai 20. mendearen hasieran Ramon y Cajal eta beste zientzilari batzuen marrazkiak eta hasi zirenean sistema nerviosoa ikusten, neuronen egiturak eta ikusten, beraiek egiten zituzten bozetoak izugarri artistikoak dira, ez? Orduan horri bat hartu nion ere eta esanen, bueno, hemen ere pixkat bide bat egon liteke, ez? Nolabait jendeari zientzia bestera batera edo aurkezteko. Hau da, bai, nolabait deitzen dio talka edo colisión de hadrones, berez da fisika kuantiko irudi bat, non bi partikula subatomikoak, kasu honetan hidrogenozkoak, talka egiten dutenean, sortzen diren irudiak, espiralak, bizitzaren oinarria dela esaten dute asko, ez? Argazki hori atera nuen CERN edo institutotikan, Ginebran dagoen kolisión de hadroneseko eraikin bat.